Bueno, argia urte bukaera honetara bizirik iritsiko da, ez dela gutxi, garai hauetan. Martxoan COVID-aren gaiarekin eukien itun zalantza handik izan genitun. Eta, bueno, dana hankaz gora jarri zitzaigun, aurrekontu guztiak, gure prebisio guztiak. Eta, beldurtu ginen aurrera begira zer gertatuko zen. Aurrera indeu, talde indartsua dago, eta egia esan da artera ditugun azkeneko bai Jakob Arrikondoren liburuak eta egin ditugun azken urte bukaerako azken esfortzu hauek emaitza onak ematen nahi dira. Eta horrekin, uste dugu urtea modu txukun batean bukatuko deula. Alegia ez degula diruri galduko, hori dela gure txukun bukatzea. Aurten, justu Durango azoka ez da presentziala izango, beste modu batea jungo da, beste, ez dakiguna oso ondo zer emango duen, ze oraindik ez da inoiz horrelako horik egin. Eta egia da, guretzat badala oso momentu zaila, ze gutzat Durango da salmentagune importanteena. Urte bukaeran ematen da salto handina salmentetan, horretaz gain gure harpidedun edo gure jendarekin ez egoteko aukera ere pena ematen digu hau salmentainakoa, ez gutzat oso leku polikia da jendarekin egoteko. Eta, ikusiko dugu, Durango guk prebisio guzti jetxita dazkau. Ez dugu pentsatzen presentzialako ainako azoka ingo degunik. Gure etzat, izan da, talde guztia bolkatzea horretan, lantalde berri bat osatzea, sustapena, diru-sarrerak, danak banatu ditugu hor, eta ari geha, burua pixka bat hausten, aber nola iristen gehan urte bukaera hontara. Antolatu ditugu hitzaldi ziklo batzuk, bestalde lantalde bat martxan jarri dugu, dela sustapen lantaldea, eta azoka berria, interneteko gure azoka berria erabat berritu dugu. Arresteko, salmenta eta erosketaren prozesu guztia. Eta iruditzen zaigu izango dela oso gune erresa, erabilgarria eta lagunduko diguna gure helburutara iristen. Argiak, urtetik urtera bere produktu gama propioa sortzen ari da, bizi baratzetik, inoi errez da ilegala, edo gaur egun lurra herriari deika proiektuekin. Eta ikusten du, banaketa sistemak eta astartu bar genitula, eta ohiko dendetaz gain, sare hori zabaltzeko aukerak bazeudela eta bazegoela hor espazio bat ez ginala iristen. Horretarako, argiak ja urte hasieran, rekurso bat, baliabide bat jarri zuen horretan, banaketa sare berri hori zabaltzen juteko, eta hortan etorri zen pandemia, utzi gaitu pixka bat horrela lan horiek ondo bukatu gabe, baina berriro heldu diogu. Eta, liburu dendaz gain, gaude gaur egun, sektore zabal batean dela azoka batzutan, edo belar dendak, natur dendak, denda ekologikoetan, kilometro zero esaten dan hori aspaldi bultzatu du argiak, eta herri txikietako kanpainak edo bertan erosteko beti gure lerro editorialean oso nabarmenak izan dira. Hortik aurrera, evidentea da Amazonen ez deula egon nahi. Naiz eta bea hor jarri gaitun. Orduan, bitartekarian egondan persona edo elkarte edo entidade horri abisatu zaio eta esan zaio kentzeko argiaren produktu guztik hortik. Eta hortan nahi dira. Printzipioz batzuk ja desagertu dira eta beste batzuk haindik hor daude. Espero dugu aste honetan ja bertan bera egotea danak eta ez aurkitzea ezer argiarena Amazonen. Argian komunidadeari jarraipen oso gertuko egite zaio. Egia esan kazetaritza independentea egin badezake lantalde honek hori da jende bat dagolako prest bere dirua jartzeko ez daitezen izan bankuak edo enpresak
hedabide honen jabe, eta bueno, egia esan oso pozik gaude komunidadearen ikuspegitik. Uste dugu azken urteetan lanketarekin asmatzen edo ari gehala, eta aurreratu dezakegun datua bada azken 7 urte bagoazela, 2013tik urtez urte komunidadea handitzen doana. Urtez urte gerozta arbidetza gehiago edo gerozta argia jende gehiago bat egiten duena komunidadera. Gutxi gora bera urtero 5% handitzen da jende multzoa, beraz esan dezakegu gutxi gora bera 7 urtetan 135 handitu dela argiaren oinarri soziala edo diru ekarpena egiteko prest dagoen jendea. Horrekin datu batzuk ematearren, urtez urte, aurreko urteko harpidedun kopurua gainditzen da. Osea, iazko mendeurrena izan zen inoiz harpidedun gehien egin genituen edo registratuta dakagun urtea, aurten 2020a, hilabete baten faltan ja gainditu da iazko marka. Eta horrekin hori guretzat da izugarrizko poziturria hori batetik, eta gero bestetik olako edozein proiektutan noski altak eta bajak daude. Jendeak beti ere ematen du baja, edozein dela ere arrazoia, ez? Eta beste berri pozgarria da, aurtengoa dela azken 10 urteetan baja kopuru txikiena izaten ari gehan urtea eta behira ze urteetan. Pandemiak harrapatu gintuen gizarte guztiari bezala nahiko sorpresan, ez? Konfinamendua egun batetik bestera ezarri zen, eta gogoan dut nola egun batetik bestera guk ere erabaki genuen hemen, asanblea txiki batean, etxetik egin behar genuela lana. Behin hori esan da, bai egia da, nahiz eta sorpresan harrapatu, baita ere prest harrapatu gintuela, eta esplikatuko naiz. Guk egin genuen apustua bere garaian kazetariak lurralde guztietan edukitzeko, eta badaude erredakzioko kide asko etxetik egiten dutela lan Bilbotik edo Iruñatik edo Gasteiztik, ez? Edo Baionatik. Bestetik, gu astekarian, paperean eta webgunean egiten dugu lana interneten. Eta horregatik jakin beharra dakagu webgunea erabiltzen. Gure webgunearen tripak zein diren, gure webgunea nola erabiltzen den, nola funtzionatzen duen jakin beharra dakagu. Eta jakintza hori badaukagu erredakzioko guztiek. Orduan, nolabait prest harrapatu gaitu etxetik lan egiteko. Orduan, egun batetik bestera denok etxean aurkitu ginen, eta ikusi genuen lehenengo eta behin elkar zaindu behar ginela. Zaintzaren arloa erdigunera eraman genuen, eta hori izan da pandemiak ekarri duen ondorioetako bat, azkenean zaintzaren garrantzia nolakoa den ikustaraztea. Eta etxe barruan ere segituan konturatu ginen horretaz. Zaintza etxe guztian, gure produkzio kate guztian bermatu behar genuen. Guk lanean ari ginen etxean, gure segurtasun eta berme guztiekin, baina adibidez antzako gure lagunek lantegian edo banaketakoek ez zeuzkaten agian segurtasun hori edo berme hori. Eta hortan hausnartzen hasi ginen eta segituen konturatu ginen pixka bat lehenik eta behin hori segurtatu arte astekaria, paperekoa ez genuela atera behar. Eta pixka bat sartu ginen erabat webgunea elikatzera. Orduan bilakatu ginen hedabide digital bat. Eta horren daron artean hitz egin da ikusi genuen bakoitzak altzuen neurrian eman behartzuela, egin behartzuela lan, eta altzuen ordutegian ere bai. Eta pixka bat hasi ginen antolatzen ordutegi horiek nola elikatu webgunea, eta batean konturatu ginen, goizeko 6-etatik gaueko 10 arte elikatu genezakela webgunea. Eta gainera, astean 7 egunez. Horren ondorioz gainera, emaitzak bisitetan ikusi genituen bisitak hirukoiztu egin zitzaizkigun garai horietan, eta pixka bat ikusi genuen nolabaiteko erreferentzia bat ere bilakatu ginela jende askorentzat. Konfinamendutik hainbat ondorio atera genituen, eta horietako bat izan da, hain zuzen, egon gaitezkela etxean, telelanean, astebete edo hilabete bat, edo 3 hilabete, baina epe luzera begira
horrek kalte handia ekarriko diola gure proiektuari. Eta zergatik, guk gure reportajeak eta gure ikerketak eta abar, ateratzen dira azkenean gure arteko harremanetatik, gure arteko elkarrizketetan sortzen diren ideiak dira. Orduan, bertatik bertara egon behar dugu. Gu ohituta gaude mailetik maila hitz egiten egotea eta hori behar genuela sentitzen genuen. Orduan, hasi gera bilera presentzialak egiten ditugu eta hasi gera hona etortzen, beti ere segurtasun neurriekin, berme batzukin, maskarillak edo aireztapena dala, edo beti segurtasun berme horiek aurrera eramaten. Esate baterako, bilera batzuk egiten ditugu maila kanporatera, kalera, erosi genuen mai portatil horietako bat, eta bilerak kalean egiten ditugu. Azkenean horrek ematen digulako segurtasun hori, eta aire libreak betire nolabaiteko askatasuna ere ematen digulako, ez? Eta beste bilera batzuk ere egin izan ditugu parkean esate baterako, pixka bat hausnarketak egin izan ditugu, bai koronavirusari begira bakoitzak nola sentitzen dan, ez? Ikusteko, ze beldur dazkan, nola egon gaitezken erosoen, eta abar. Eta hortarako ere bai bilerak egin ditugu. Eta nik uste dut emaitza neko politiak ateratzen direla, pixka bat ikusten delako bakoitza nola sentitzen dan hor, eta horrek egon gerora neurriak nolakoak izan behar diren adierazten digulako. Bost bat urte izango dira harpidetza eredu aldatu genuela, eta leheno prezio finko bat ordaintzen zen, aldizkaria jasotzeko etxean, eta ez genuen ere verbalizatzen horrela, guk badakigu jende batek dirua jartzen zuela proiektua babesteko, orduan erabaki genuen, verbaliza dezagun horrela. Jendeari eskadi ezaiogun, zenbateko ekarpena egiteko prest dagoen proiektu honen alde, ez produktu zehatz bat etxera bidaltzearen alde, ez? Eta orduan hori aldatu genunean, egia esan etxe barruan lanketa dexentekoa izan zen eta beldurrak ere bazeuden, ez? Imaginatu eraki genunean prezioak entzea eta jendearen esku uztea zenbat jartzeko prest egon eta gaina zer jaso nahi duen, bazeuden kezkak, ez? Eta imaginatu jendeak jartzen badu euro bat urtean eta astekaria astero eskatu eta horrelako zalantzak ere bazeuden, baina guk genekan badakagu konfiantza gure komunidadean eta hori itzela gertatuko. Ondo esplikatuz gero, zergatik egiten genuen, ez? Eta denborak arrazoia eman digu, batez ere malgutasuna irazi degulako hainbat aspektutan, ez? Batetik, egoera ekonomikoa ezberdina da jendearena. Batzuk hobeto dabiltza, besteak okerro dabiltza, eta orduan jendea jartzeko prest dagoen horretan malgua izateak nik uste balore bat dela eta ikusiten da. Jende batek gutxio jartzu eta beste batzuk gehiago. Aldi berean, jende batek nahi du astekaria jaso astero, beste batzuk bi astero, besteak hilean behin, beste batzuk dirua jartzen dute eta ez dute paperekoa jaso nahi, beraz hori ere irazi dugu, ez? Aniztasun hori. Eta beraz orain pandemia garai honetara etorrita egiten den balorazioa da prest harrapatu gintuela egoera zail honi erantzuteko, zeren egia da azken urteetako datu honenekin bagabiltza ere ikusten degula zailtasuna datozela eta hortara dator adibidez, behin eta berriz errepikatzen ari gara, ez degula nahi inor geratzea argiari gabe arrazoi ekonomikoengatik eta jendeak deitzen dunean argiara baja emateko eta galdetzen zaionean arrazoia, esan nahi badu. Eta esaten dunean langabezian geratu naiz edo taberna itxi behar izan dut, gure erantzuna beti da. Eta gustora jasotzezu argia jaso nahi dezu, zeren gure sistemak jende batek jartzen du bataz bestekoa baino gehiago, propio, bataz bestekotik bera jarri behar dutenei laguntzeko, ez? Eta orduan, orain batetikan pozik gaude, geroz eta jende gehiago delako, egoera zailean egon arren eusten diona proiektuan gai gerala jende hori eusteko eta babesteko, geroz eta kolektibo gehiago dira,
eta aldi berean ere, pues, zesan, ez? Bataz bestekoa baino gehiago jartzeko prest dagoen jendeataz. Ba, eskerrona eta zorionak, besteik ez dakagu, jende horri emateko eta oso pozik gaude. Argiako komunidadeko datuak xe begiratuz gero, egia esan badaude zantzuak ondorioztatzeko belaunaldi aldaketa bat gertatu dela. Azken 102 urte da azkan proiektua da hau, jende asko pasatu da hemendik, eta baina azken 10 urteetan gure ikusten dugunaren arabera jende gazte askok egin du bat, eta gaur egun, esan genezake, belaunaldi aldaketa bat egon dela komunidadean, eta hori ere oso pozgarria dena, ez? Eta badakagula ja oinarri bat aurrera urte luzetan segitzeko, eta aldi berean ere ikusten dugula badagola jende bat, duela hamarkada askotatik dena argiako kide eta eusten diona, eta hori da Durangoko azokan falta motako duguna agurtzea eta eskerrak ematea, eta alegia, komunidadearekin pozik gaude, azken urtetako daturik hoberenak izaten ari gea, baina ja ikusi dugu krisi bat etorri dela eta erronka da ea nola eusten diogun denon artean proiektu honi. Bueno, printzipioz urrun urtea sorpresazko urtea izango da, ez dakigu COVID-aren gorabeherak nolako eragina izango duten ekonomian. Ziurrenik guri ere alde batetik edo bestetik ikutuko gaitu. Eta printzipioz, harkidetzetatik eta gure komunidadetik oso erantzun ona jasotzen nahi geha, bestetik gure diversifikazioarekin asmatzen nahi gehala iruditzen zait, eta horrek ere laguntzen digu asko gure arlo ekonomikoa sostengatzeko. Eta horre hongo da, klabe importantea izango da publizidadea. Publizidaderen diru-sarrerak, ze gertatzen da, instituzioen erabakia da, ze beren banaketa nola egingo duten, bere diru publikoa nola banatuko duten publizidade arloan, eta horrek zer eragina izango duen argian.